Kaixo, gu Aielen, Ane eta Ainize gara eta orain materiari buruzko 3 esperimentu egingo ditugu. Lehenengoa airea material den jakiteko egingo dugu. Lehenengo paper txuri bat hartzen dugu eta kono forma ematen diogu. Gero, horrela, zeroa itxasten dugu eta horrela mozten dugu. Azkenik, komunezko paper zatitxo batekin bolatxo bat egiten dugu eta orain hemen jartzen dugu eta putz egiterakoan bolatxoa atera egin behar da kono barruan airea dagoelako eta airea materia denez bolatxoa ez du sartzen uzten. Ikusi duzuenez bolatxoa atera da eta esperimentua ondo atera da. Bigarren esperimentua. Esperimentu hau disoluzioena da. Materiala, ura, bikarbonatoa, bi edalontzi, kolara bat eta olioa da. Nire helburua da materiala disolbatzea. Lehenengo, ura edalontzietan botako diegu. Gero, bikarbonatoa batean botako diegu. Ondoren, olioa. Bikarbonatoa bota diogu ondo irabiatzen dugu. Zer gertatzen da? Ikusten duzuenez, lehenengo edalontzian bikarbonatoa ez da ikusten eta horrela dakigu bikarbonatoa eta ura disolbatzaile mota bat dela. Eta bestean olioa ikusten da eta horrela dakigu olioa eta ura ez direla disolbatzaile mota bat. Ni ura eta lurra nola bereizi egingo dut. Ura behar dugu edalontzi bat eta lurra. Lehenengo edalontzian ura botatzen dugu eta gero lurra botatzen dugu. Eta lurra bera jaitsi bat zuen asko pisatzen zuelako, baina ez da atera.